Zer pentsatuko zenuke hiri bat aurkitzen baduzu Saharako bihotzean? Ez hondarrez estelitako herrixka bat, baizik eta jaurediak, lorategiak eta urkanalak dituen zibilizazioa. Duela 2000 urte, horixe zen Garamanten erresuma. Gaur egungo Libian kokatuta, basamortuaren erdian, garai hartarako teknologia oso aurreratua zuten. Euria apenas egiten zuen, baina lurrazpiko kanal sistema bat asmatu zuten. Fogarak deitutako eraikuntza. 1000 putzu baina gehiago elkarren artean konektatuta. Ur freskoa ekartzen zuten oasietara, eta horrela, lurri horretan bizitza sortu zuten. Ez ziren herri isolatuan, eztabaida batzuk izan arren, erromatarrekin trukeak egiten zituzten. Merkatariak ziren, eta hasieran harrigarria dirudien arren, zaldiz bultzatutako gurdiarinak erabiltzen zituzten desertuan zehar. Ondoren, dromedarioen erabilerak merkataritza erraztu zuen. Gainera, euren kultura idatziz adierazten zuten. Baina denborarekin lurra lehortu zen, kanalak hustu ziren, eta haien hiriak hondar azpian geratu ziren. Garamantear desagertu egin ziren, baina basamortuak gordetzen du oraindik euren historioa, eguzkiaren isilpean.